Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berria albistegira, gaur apirilaren 8 da ostirala, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Aroztegiaren obra gelditzeko egindako ekimenetan parte hartzeagatik 7. pertsona bat deklaratu du Iruñan. Nafarroko gobernuak etxabakoitzeko udalaz gaindiko plan sektorialen etxe bizitza babestua handitzea planteatu du. 6.724 etxe bizitzatara iritsi arte, hasieran aurreikusitakoa baino ia 1.800 gehiago eta merkataritza azalera handiak murriztea. Jarkobeko bombetatik Donestebeko lasaitasunera. Euskal presoen osasun eskubideak aldarrikatu dituzte osasunaren nazioarteko egunean. Baztango udalak aurkeztu du Elizondoko zahar-etxea berritzeko proiektua. Iruñak hiriaren hegoaldeko bizikleta ardatza osatu du Nafarroko Unibertsitate Publikoa Taxoare Sadar eta Katalunia kaletatik inguratutako duen Batkakotx 7 kilometroko ibilbide batekin. San Bartolome gotorlekuak ateak irekiko ditu apirilaren 9 aste santuko oporraldia dela eta gotorlekuetako turismo jarduerek bat eginen dute hiriko eskaintzarekin jaiegunetan. Zutagar taldeari buruzko sua liburua aurkeztuko dute gaur Ansoaingo antzokian arratsaldeko 8. Aroztegiaren obra gelditzeko egindako ekimenetan parte hartzeagatik 7. pertsona bat deklaratu du Iruñean. Aroztegiaren obra gelditzeko egindako ekimenetan parte hartzeagatik 7. pertsona bat deklaratu behar izan du. Iruñan, Nafarroko auzitegi nagusian. Justizia jauregiaren kanpoko aldean pertsona talde batek elkartaratzea egin du. Herri baten borondatea ezin da epaitu zioen pankarta batek babesa adierazteko. Gorka Laurnaga izan da deklaratzera deitua izan dena eta zenbait adierazpen egin ditu. Gu sartu ginela, efektibamente obra horiek gelditzera, ez? Gainera intzen modu erabat baketsuan eta zibikoan, beraz, hortik ez dugu deus, arazorik ikusten edo, gu erabat lasai gaude alde horretatik. Uste dugu ongi egin genuela eta gainera zen, gelditzen zitzaigun alternatiba bakarra, ez? Azkenean kendu dakute hitza, bazandarrei, kendu dazkigute lurrak, kendu dazkigute bide komunalak, pasak, ez? Eta orduen momentu horretan gelditzen zaizun alternatiba bakarra, da olako basakeria bat gelditzea, beraz, alde horretatik lasai. Gero ere, azpimarratu, obrak azkenean ilegalak direla berretsi dela, errantzuen okerrezpanago maiatzan 6an plenoan Ayerdi jaunak obrak legalak zirela, eta hori dago grabatua, nola ez, eta orain ikusten dugu, horren sinesgarritasuna nahiko eixkaxa dela, ez, edo zein kasutan. Eta, ere erran, aprobetxatuko dut errateko, obra zentzugabea dela baduen helburu ekonomikoagatik, ez, honek bilatzen duen bakarra da, lurren jabetza bat desbideratzea herritarretatik elite ekonomiko batzuetara, ez? Eta hoi da badena, azkenean da, betiko jokaldia. Honek badu gehiago ikusteko, seguraski Espainian egondako burbuia immobiliarioaren modeloarekin, eta ez, erraten duten bezala movimentu sozial berde batekin, ez? Zen gero haiek erraten du haiek sozial berdeak direla, baina nik uste haiek sozialetik edo sozialistatik duten bakarra da, aberastasuna partekatzen dutela haien artean, ez? Eta berdetik duten bakarra da, adierazpenak eta argazkiak daudenean. Eta, hori errateko, sartu direla, seguraski baiara okerrarekin, ez garela 7, baizik eta gara milaka, eta herri baten borondatea ezingo dute makurtu, ezingo dutelako herri guztia kartzelean sartu. Nafarroako gobernuak etxabakoitzeko UGPSen etxe bizitza babestu handitzea planteatu du 6.724 etxe bizitzara iritsi arte, hasieran aurreikusitakoak baino ia 1.800 gehiago, eta merkataritza azalera handiak murriztea. Foru exekutiboak 3 aukera proposatzen ditu UGPS aldatzeko eta herritarren parte hartze prozesu bat irekiko du.
Nafarroko gobernuak aurreikusi du Iruñako etxabakoitza auzoan etxebizitza babestoren kuota handitzea bizitegi garapen osoren ia 160 Merkataritza eremu handiak eta hirugarren sektoreko azalera handia bulegoak murriztearen kontura. Udalez gaindiko plan sektoriala aldatzeko hainbat proposamenen esparruan zeina bideragarri egiteko planteatuko duen. Exekutiboak antolatu ditu planeamendu berrian gutxienez 6.724 etxe bizitza babestu alegia hasieran aurreikusitakoak baino ia 1.800 gehiago. Exekuzio fasetan garatuko litzateke etxe bizitza eskaera erreala kontuan hartuta eta ez hirigintza erako garapen bakarrean. Egungo udalez gaindiko plan sektorialaren zenbakiak ekonomikoki bidera ezinak bihurtzen dituen faktoretako bat izateagatik. Merkataritza azalera izpide badugu, hau nabarmenki murriztuko da, 210.000 metro karratura. Zeren hasierako udalez gaindiko plan sektorialan, neurri gabeko azalera baten aukera kontenplatzen zen azalera handiko saltokietarako eta bai hurbileko saltokirako. Murrizketa honek ez lioke eragingo hurbileko merkataritzari, beraz, 105.000 metro karratu inguruko saltoki azalera bat planteatzen da. Jarkobeko bonbetatik Donestebeko lasaitasunera Tatianak, Galinak, Inak, Angelinak, Marinak, Martak eta euren seme-alabek Ukrainako gerratik ihes egin dute 1.700 biztanleko herri honetan beren bizitzak berregiteko. Donestebeko San Miguel ikastetxe publikoan txirrina jo baino pixka bat lehenago arratsaldeko ordu 2 aldera inguruetarako espaloiak ama, amona eta aitona amona mordoak eta aitaren batek zipristintzen dituzte. Egunero bezala haurrak eskolatik noiz aterako zain. Galinarentzat aldiz egunerokotasun hori erabat berria da. Emakumeak urduri, buelta txikiak ematen ditu alde batetik bertzera. Gaur da, eskolako lehen eguna, Igor 11 urteko semearentzat eta Alexia 14 urteko alabarentzat. 2 aste pasatxo dira Nafarrora iritsi zirela Jarkov Ukrainiatik hiriko bonbetatik ihesi. Azkenik eta pixka bat atzeratuta Igor atetik irteten da saltoka zurrunbilo baten antzera eta irribarre handi batekin. Amari oldartzen zaio eta errusieraz esaten dio ama otxin jaraxo, ama oso ondo, oso ondo. Galinak asperen lasai egiten du. Igorrek esan digu oso ondo pasatu duela ikastetxean eman dioten motxila berria hezkuntza sailaren ordenagailu bat eta errusiera, euskara eta gaztelania hiztegi txiki bat duen libreta erakusten dizkio. Handi gutxira bere arreba Alexia 14 urtekoa ate beretik irteten da. Mendaur 2. hezkuntzako institutuak eta San Miguelko eskolako jolastokia eta espazio partekatzen dituzte. Alexia pozik atera da, baina arnaz pixka bat hartu du. Ikaskideak oso jatorrak direla esan du, baina zaila egingo zaio hizkuntza ikastea, naiz eta dagoeneko gaztelania pixka bat ulertzen duen. Ernesto Dominguez eskola publikoko zuzendaria eta Bihotzu Nanua institutuko zuzendaria jolastokira atera dira Galinarekin eta umeekin hitz egiteko. Igor, Alexia eta bere ama Galina pasaden martxoaren 14an Malerrekara joan ziren 3 familietako badira, Ukrainiatik izandako exodo goraberatsu baten ondoren. Dena, otsailaren 24an hasi zen, Putin Errusiako Federazioko presidenteak Ukraina erasotzeko eta Jarkov bombardeatzeko agindu eman zuenean. Galina eta bere seme-alabak bizi ziren hiria. Euskal presoen osasun eskubideak aldarrikatu dituzte osasunaren nazioarteko egunean. Apirilaren 7 osasunaren nazioarteko eguna zela eta sare herritarrak larriki gaixo diren presoen egoera salatu du eta ezartzen zaien salbuespeneko espetxe politika baztertzea eskatu du Nafarroko Parlamentuaren aintzinean egindako elkartaratzean. Gaurkoz, 19 preso politikoek gaixotasun larriak pairatzen dituzte. Baztango udalak aurkeztu du Elizondoko zaharretxea berritzeko proiektua. Proiektua gauzatzeko 10.800.000 euroko inbertsioa aurreikusi dute. Aste honetan egindako bilkura irekietan Baztango udalak Elizondoko Francisco Joaquin Iriarte zaharretxea berritzeko proiektua aurkeztu du. Berritzea errokoa izanen da, eraikin guztia ukituko du eta pertsonetan ardazturiko arreta ereduaren araberako espazioaren antolaketa izanen du, bizikidetza unitatetan. Inbertsio 10.800.000 eurokoa izanen da eta proiektuan Lino Plaza arkitektura bulegoak idatzi du.
Zahar-etxea berritzeko proiektua iaz idatzi zuen Baztango Udalak, Nafarroko Parlamentuak emandako 180.000 euroko diru laguntza izendunari esker. Berritze proiektua 2020ko abenduan Nafarroko Gobernuak adinekoen egoitzak arautzeko onartutako dekretuaren arabera eginda. Horko irizpide teknikoak kontuan hartuz. Berritzaren proiektua pentsatzerakoan erabiltzaileen eta langileen beharrak ere kontuan hartu dira. Zahar-etxe berria 7 bizikidetza unitatetan antolatuko da, hoietako bakoitza bere jangela eta egongelarekin. Logela gehienak bakarkakoak izanen dira, 83 eta 8 bidenazkakoak. Denera 89 toki eskainiko ditu zahar-etxe berriak. Larrialdietako irizpideak ospitaletakoak izanen dira legeak agindu bezala. Dekretua oraingo eraikinarekin gurutzatzeak 80. hamarraldian egindako hegal berria botatzeko proposamena eta berria egitekoa ekarri du. 80. hamarraldiko eraikinak zerbitzu sistemak vertikalean antolaturik dituelako eta solairuak arruntapalak, eta horrek edozein berritzea uniz zailtzen du. Horrela berritutako zahar-etxeak 3 zati izanen ditu, oraingo eraikin historikoa, eraikin berria eta zaharra eta berria lotzen dituen bertze bat. Zahar-etxeko sotoa ere berrituko da, baita eraikin historikoa, sukalde eta kanpoko eremua ere. Sototik lixutegia eta xukatokia aterako dira, lotura eginen duen eraikinaren beitiko solairuan paratzeko. Eraikin historikoaren lehen solairuan bizikidetza unitateak izanen dira eta beitikoan eguneko egoitza, zerbitzu komunak, jangelak eta erabileran hitzeko gela. Bertzalde zahar-etxe berritua aerotermiarekin berotuko da, horrela gasolio eta pelet galdarak kenduko dira, berokuntza sistema eraikin berriaren teilatuan kokatuko da. Berritzaren proiektua faseka egiteko moduan pentsatu dute, horrela fasetako bakoitzean ahalik erabiltzaile eta langile gehien egoteko lanak 42-45 hilabetez eginen lirateke. Elizondon egindako aurkezpenean ondotik Nafarroko Parlamentuan lan saio egitea tramitatzen ari da Baztango Udala, parlamentari proiektoren berri emateko eta finantziazioari buruzkoak mahai gainean paratzeko. Iruñeak hiriaren hegoaldeko bizikleta ardatza osatuko du Nupa taxoare Sadar eta Katalunia kaleetatik inguratuko duen 1,7 kilometroko ibilbide batekin. Laster oinezkoen eta ziklisten mugikortasuna hobetzeko jarduketen bigarren fasea ere eginen da Julian Gaiarre kalean. Iruñak ziklosarea handituko du hiriaren hegoaldean eta bidegorriaren bidez lotuko ditu oinezkoen zirkulazio handiko lekuak, hala nola Nafarroko Unibertsitate Publikoa, Sadar Estadio eta Nafarroarena. Iruñeko udalak ziklosarea 1,7 kilometro handitzeko beharrezko jarduketak eginen ditu datozen hilabetetan. Bidegorri tarte berria, Taxoare kaletik igaroko da Katalunia kaleko biribilgunetik, Sario eraikineraino eta Sadar eta Katalunia kaletatik jarraituko du Pablo Antoniana eta Fernando Rematxa kalen arteko biribilguneraino. Lan hoiekin amaituko dira bide hori Zaragozako etorbidearekin lotzeko 2021an hasitako jarduketak. Bi proiektuek Nafarroko Unibertsitate Publikoko ingurunea eta Julian Gaiarre Europako finantziazio dute Next Generation funtsen bidez. Berreskuratze eraldatze eta erresilientzia planaren barruan. Iruñeko udalak 421.000 euro jaso ditu jarduketa hoietarako eta gaur arratsaldean osoko bilkuran onetsi beharko dira 2022ko aurrekontu aldatzeko proposamen baten barruan. Zehazki Taxoare kaleko eta Sadar kaleko bidegorriek bakoitza 150.000 euroko aurrekontua dute eta Julian Gaiarre kaleko lanek 121.000 euro jo dute. Aurre ikuspenen arabera energia transizio eta klima aldaketarako Go Green Iruña udal estrategiaren barruan dauden jarduketa hoiek maiatzan hasi eta udan zehar amaituko dira. San Bartolome gotorlekuak ateak irekiko ditu apirilaren 9an Aste Santuko oporraldia dela eta gotorlekuetako turismo jarduerek bat eginen dute hiriko eskaintzarekin jaiegunetan. San Bartolome gotorlekuak datorren larunbatean apirilaren 9an irekiko ditu ateak, Aste Santuko oporraldiak ematen duen denboraz baliatuta. Hiriko gotorlekuen interpretazio zentroak behar den informazio guztia eskaintzen du harresiak eta hoiek osatzen dituzten elementuak ezagutzeko eta mendeetan zehar Iruñaren garapenean eta estatusean eragin nabarmena izan duen haren gotor hiri izaera azaltzen du.
Edukiak gotorleku aurreratu horren 5 kaxerna edo bomben aurkako gangetatik 4 banatzen dira eta gainera bere konfigurazioak duen interesagatik ere bisitatu baideke. Ferra itxurako patiotik ibaiaren beste aldean, Magdalenan, nagusitzen den goiko belardira arte. Bisita tematikoa 10 minutuko birsorkuntza historikoko bideo baten proiektzioarekin abiatzen da, zeinen harresiek erdiarotik gaur egunera arte izan duten bilakaera ikus baiteke. Hortik aurrera beste 3 erakusketa gunetan aztertu egiten dira ziudadela modernoetako defensa estrategiak eta armamentuaren bilakaera, Iruñaren gotor hiri izaerak bertako bizilagunen egunerokotasunean izan zuen eragina. Eta nola Europako hainbat gotorleku eskolek Iruñan egin zituzten aurrerapenak itsasoz bestaldera heldu ziren, Hego Konora eta Filipinetara besteak beste. Zentro apirilaren 9-tik 24 bitarte egonen da zabalik astelehenetik larunbatera, 11-tatik ordubitara eta 4-tatik 7-tara, eta igandetan goizez 11-tatik ordubitara. Zutagar taldeari buruzko sua liburu aurkeztuko dute gaur Rantxoaingo antzokian arratsaldeko 8:00. Gaur Zutagar taldeari buruzko sua liburu aurkeztuko dute Antsoaingo antzokian arratsaldeko 8:00 eta komikibun, komiki eta ilustrazio sozialari buruzko 3. jardunaldien barruan. Aurkezpenean Julen Ribas eta Lestello egilek parte hartuko dute, baita Zutagar taldeko Aitor Gorosabelek eta Xabi Bastidak ere. Biok zuzenean zenbait kanta joko dute modu akustikoan. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko horregoteagatik eta hurrengora arte.